Kaixo, esan bezala ikasturte honetan soldadurako moduluan lau prozesu batez ere landuko ditugu, lau soldadura prozesu. Semiautomatika, elektrodoa, tija eta gero errobotare bai. Hortarako, eskolara iritsi ziren aurreko ikasturtean 3 simulatzaile eta lehenengo eskatuko dizuedana da oinarrizko ariketa minimo batzuk prozesu bakoitzean eginaraziko dizkizuet simulatzaile honetan. Eta hor, makinak berak dauka aukera ebaluatzeko, eta hor, gainditutako maila hori gainditzen dezuenean, ja pasatu ahal izango dugu tailerrera benetako soldadurara. Honek ematean beste aukera bada, zuei azalpena emateko nola soldatu behar da. Hemen ikusi dezakegu pantailan, dago ikusten zuen bista instruktor, nik hau mugitu egin dezaket eta honek laguntzen dit angelua ikustetan eta gaina reproduzitu egin dezaket, eta horren ikusten dugu, ikusi dezakegu ze posiziotan eraman behar dezuen antortxa. Goitik ikusita pixkat inklinazioa horrela daukala, eta aurretik ikusita ze angelu eraman behar duen, gutxora bera 45 gradukoa. Azaltzeko adibidez asko laguntzen du. Teorian azalpena eman da gero, ejekutatuko duzu ariketa. Litzateke betarrekoa jarri, nik probetaia ikus dezaket, eta soldatu egin. Zatitxo. Eta gero hemen, honek ematen digun aukera da, ikusteko, ikusten zuen, bastante gaizkin dela, baina honek laguntzen digu ikusten ze akats mota egin dugun, o distantzia adibidez, probetara ze distantzia erabili dugun, posizioa nola jungean, bakoitza dago kolore batetan desgolosatuta esango nuke. Orduan, hemen maila bat lortu berko zenukete eta honekin lortu dezakegu ebaluazio hori hobeto egitea, zertan faiatu dugu, ze agian gauza batzuk, parametro batzuk ondo eraman dira, baina beste batzuk ez. Eta desgranatzea edo ikustea zertan faiatu den, erresagoa da. Adibidez, poloa daude, distantzia, longitude arko deitzaion distantzia hori ez da dalako ondo eraman. Orduan, ez da gasaren babesik egon. Eta hori da, azkenean, hemen maila bat lortzen dezutenean, ja izango gineke, tailerrea joango gineke, ja ariketa probeta errealak egitea, eta hor ebaluatuko genuke soldadura benetakoa, baina honekin oinarrizkoa lortu genezake.